Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko dugu nola kalkulatzen diren funtzio baten ebakidura puntuak analitikoki. Adibidez, baldin badaukagu horrelako funtzio arrazional bat, adibidez, f isa berdin, isa berbi gehiru isa zati isaken bat, jakin nahi deguna da o isa eta oi ardatzerekiko ze ebakidura puntuak izango ditugu, bai? Orduan, egin behar dugun lehenengo gauza da, isa 0 denean ikusi zenbat da iren balioa. Horretarako, ordezkatuko dugu funtzionetan isaren ordez 0 balioa, bai? Orduan, jarri behar dugu 0 berbi gehi iru bider 0, bai? Zati 0 ken bat, bai? 0 berbi gehi iru bider 0, zati 0 ken bat. Bai? Orduan, ordezkatzen badezute hemen balioie, orduan ateratzen da 0 gehi 0, 0, zati 0 minus bat da minus bat. 0 zati minus bat da 0. Beraz, funtzio arrazional honek izango du ebakidura puntu bat 0, 0 puntuan. Bai? Kasu horretan, i ardatzan. Bai? Horren egin behar duguna da, alrebez. Isa 0 deitu beharrean, i deituko dugu 0. Bai? Horretarako egin behar duguna bakarrik da, hemen eskerraldean jarri 0, 0 berdin eta ekspresio guzti hau, bai? Ulertzen da, orduan hemen ikusten dugunez 0 berdin, funtzioaren espresioa, eta hemendik ekuazioa askatu behar dugu. Hau da, hau bider 0 da 0, eta orduan da, isa berbi gehiru isa berdin 0, bai? Funtzio arrazional batean berdin 0 egiten dugunean goikoa izan behar du berdin 0, bai? Kasu honetan hemen ateratzen dezute faktore komuna, isa bider isa gehiru berdin 0. Beraz, soluzio bat izango da adar bat isa berdin 0, eta bestea isa gehiru berdin 0 egin behar dugu, iru hau bestaldera minus iru, eta orduan ditugu bi ebakidura puntoak isa ardatzarekiko. Bat izango da 0, 0 puntua, eta bestea izango da minus iru, 0. Bai? Orduan, funtzio arrazional honek izango ditu hiru ebakidura puntoa. 0, 0, iardatzarekiko eta isardatzarekiko 0, 0 eta minus iru 0, bai? Berez bidiraz eta hemen errepikatzen dira, bai? Hau da puntu bakar hau da errepikatu daitekena, jatorria. Orduan funtzio horrek dauka azkenik bi ebakidura puntu. Bai? Eta orain, kalkulatuko dugu funtzio polinomiko baten ebakidura puntuak. Adibidez, baldin badaukagu horrelako funtzio polinomiko bat, kasu honetan da hirugarren mailakoa, izan daiteke bigarren mailakoa, lehenengo mailakoa, bai? Hirugarren mailakoa denez, pues aplikatu beharko dugu Ruffini, gero, bai? Baina prozesua berdina da. Lehenengo kalkulatu behar dugu isa 0 denean. Hau da, ordezkatu behar dugu isaren ordez 0 balioa, bai? Orduan, zeintzu dira bere ardatzekiko ebakidura puntua. Lehenengo gauza, isaren lekuan 0 jarriko dugu, Hau da, 0 berriru, ken bi bider 0 berbi, bai? Minus lau bider 0, gehi sortzi. Eraiketa hau egiten badezute, ateratzen da sortzi. Ikusi ezute, isaren ordez jarri dugu 0 balioa. Eta orduan atera zaigu sortzi balioa. Horrek esan nahi du, ebakidura puntoa izango dela isa 0 i sortzi. Hau da, 0, sortzi puntoa. Hori iardatzarekiko, bai? Aldiz, isardatzarekiko nahi badugu egin, orduan kontrakoa egin behar dugu da.
Isa 0 izan beharrean, I izango da 0, bai? Orduan, 0 berdin polinomioaren espresioa. Orduan, ekuazioa ebatzi behar dugu. Hirugarren mailakoa denez, Ruffini egingo dugu, bat minus bi minus lau sortzi, hemen jarriko dugu, eskerrean bi jarriz, bat jetxiz bi bider bat bi, minus bi eta bi 0, bi bider 0, 0, minus lau eta 0 minus lau, bi bider minus lau minus sortzi, eta hau 0, bai? Lauren zatitzaia eta ez bi, bat eta 0 bat, bi bider bat bi, 0 eta bi, bi bider bi lau, ken lau gehi lau, 0. Azkeneko pausoa, konden kontrakoa jarriko dugu hemen, minus bi, bat eta 0 bat, minus bi bider bat minus bi, bi eta minus bi, 0. Beraz, faktorizatzen badegu polinomio hau, ateratzen zaigu, kontrako zeinua jarriz hemen, isa ken bi, bider isa ken bi, bider isa gehi bi. Kontrako zeinua jarri behar dira, bai? Hemendik ateratzen dira erroak. Hau berdin 0 egiten badezute, argi dago isa izango dela bi, hemen egiten badezute polinomio berdin 0, beraz isa izan behar dugu bi, hau anulatzeko. Eta hemen isa izango da minus bi polinomio hau anulatzeko. Bai? Edo hauek dira soluzioak, bai? Beraz, hemen kasu honetan, isa ardatzarekiko hiru ebakidura punto izango ditugu. Alde batetik daukagu bat dela bi 0 puntua, bestea izango dela, gauza bera da, bi 0, errepikatu egiten da, eta hemen minus bi 0 puntua, bai? Beraz, funtzio polinomiko honek izango ditu azkenean hiru ebakidura punto. Bat I ardatzarekiko dela 0 sortzi puntua, eta beste bi ebakidura punto I x ardatzarekiko direnak bi 0 eta minus bi 0. Bai? Gero irudian ikusten den bezala. Bai? Hau da, funtzioen ebakidura puntuak analitikoki kalkulatzeko jakin behar dezutena.